Inuia ikuskizuna Kukai eta Tantaka teatroak elkarrekin sortu genuen 2008 urtean. Eta lehenengo biraura, lehenengo bizpahiru urtetan zer egin genuen biraren ondoren, beti izan dugula gogoa nolabait denbora baten ondoren berriro jaso eta berri ikusteko. Aurten 25 urte betetzen dira, Joseba Sarrionaindiak poema liburu eder hori argitaratu zuela, eta hori izan dugu motibo nagusia guk ere poema liburu hori berriro bisitatzeko, ikuskizuna bisitatzeko, eta holtzan jartzeko ikuskizuna, ez? Eta gauza batzuk bereziki izan da gogoratu eta garbitu eta lehen jarritako bideetan sakondu, eta gero beste batzuk kasi berregin egin ditugu, ezta? Nik bi sentimenduak izan ditut, gauza batzuk ikusi eta esan, ostras, hor daude, oraindik berri daude, eta beste batzuetan, ostras, zertan egongo ginen pentsatzen orduko hartan, ezta? Beste modu batea begiratu nahi dugu orain. Poesia bera ikuskizunean hortxe dago, agerikoa da. Batzutan entzun egiten dugu, bestetan errezitatu egiten zaigu, kantuen bidez iristen zaigu, eta bestetan ez da agerikoa, baina poema bat izan da, dantzaren bidez kontatzen dugun kontakizun txiki hori, mikrohistoritxo hori horren abia puntua, ezta?